Edurne Tainta Baldaren atzo amestu nuen uztailaren 6 egunarekin kartelak iragarriko ditu 2019ko San Ferminak. Inoiz izan den parte hartzea handiarekin izan da kartel bozkatuena. Aurrekontu aldaketarako proposamen bat aurkeztu da, bedezikakotx 7 milioiko inbertsiokoa. Aukeratu ongi zure helmuga gidatzean alkoholaren eta drogen kontsumoren aurkako sensibilizazio ekimena da. Iruñan eta Tuteran jarriko den edukiontzi batean zentzumen esperientzi baten bidez kontzientziatzea saiatuko da. Hezkuntzak bat egin du eskola jazarpenaren kontrako munduko egunarekin. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuaren erreskate taldean maiatzean lanean hasiko da. Zaporeak ekimenak 5.000 pintxo aterako ditu kalera Greziako errefuxiatuentzat dirua eskuratzeko. Goazen maiatzaren 3ko titularrekin edo lerroburuekin. Atzo amestu nuen uztailaren 6 egunarekin izenburua daraman kartelak iragarriko ditu 2019 urteko San Ferminak. Edurne Tainta Balda da autorea. Obra edo lana bozkatuena izan da. Boto emailei dagokienez gainera, aurten parte hartzaile kopuruak errekorra hautsi du. Edurne Tainta Baldaren atzo uztailaren 6 batekin amestu nuen kartela hautatu da 2019ko San Ferminak iragartzeko, inoizko parte hartzerik handiena izan duen bozketan. Kartela hautatzeko sistema hau 2008an abiatu zenetik. 10.629 lagunek bozkatu dute, horrela, udaletxe plazako txupinazoa jaien irudi ordezkaria izango da, eta egilea, kartel irabazlearen 6. diseinatzaile emakumezkoa eta gaztenetakoa bada. Saria 3.600 eurokoa da. 3. zenbakia duen kartelak 3.180 boto jaso ditu, guztien 29%kotx bederatzia. Jarraian, kokatu dira Daniel Burgi iguzkitzaren eta Unai Beroiz Nietoren Txiz Jazz 2.183 pilatu dituena, 20%kotx eta Koldo Aiestarenen Zaldiko 1981 euskarri lortu dituena, 18%kotx 7. Goizean Joseba Siron Iruñako alkateak eta Maider Beloki kultura eta hezkuntzako zinegotzi ordezkariak prentsaurrekoan eman dute datu guztien berri, bertan egile irabazleak ere parte hartu duela. Edurne Tainta Balda Burlatan jaio zen 1984ko abenduaren 4an, ilustrazioan gradua egiten ari da egun, eta diseinu grafikoan eta publizitatean teknikaria da. Iturramako 2. hezkuntza ikastetxean eta askatasunan ikasi ondotik titulaturik. San Ferminen ordezkari izateko aukeratutako beste kartel batzuen bide beretik, bai txupinazoa bai udaletxeko fatxada eta udaletxe plaza ardatz izan dira. Haien artean azkena 2009an Angel Blancorena. Aurretik jaien ikurraue Jose Luis eta Alberto Ollo Casasen diseinuetan ere izan ziren, 1888an, eta Francisco Bastida Martxinenaren 1984an. Aurreko hamarkadetan adibidez Jesus Basionarenan 1929an eta Enrique Martín Gonzalezenetan 1984an. Edurne Tainta San Ferminetako kartela diseinatzen duen 6. emakumea da eta Adriana Eranzuz Azpilkuetaren bidea jarraitu du. Iruña argien hiria kartelagatik, 2.200 botoz. Iazko bozketaren irabazi zuenarena. Sistema bera erabilita Elisabet Bordonaberaren irudia hautatu zen 2013an. Aurretik herri bozketari gabeko lehiaketetan hauen lanak hautatu ziren Cristina Calvorena 2006an, Marta Coronado eta Mikel Urmenetarena 2004an eta Francis Bortolizzi eta Pedro Lozano de Sotesena 1974an. Aurtengo bozketan hirian erroldatutako zuzenduta eta apirilaren 16tik 30 bitarte eginda, 10.629 lagunek parte hartu dute iaz baino
4.118 gehiagok. Parte hartze kopuruak erregistro altuenak gainditu ditu bozketako lehen urtean izandakoak 2009an pilatutako 9.782 parte hartzaileak, 2010ko 8.623ak eta 2011ko 8.227ak. Egunero erdietsitako zenbaketaren aldetik ere markak hautsi dira, izan ere, 2019an 708,6 boto eguneko iritsi dira batez beste. Batez besteko gorenak 2009an erdietziak ziren, 514 botokoak, 2016an 506ekoak eta 2018an 500ekoak. Bozketa itxi aurreko egunean zenbatutako 7.609 parte hartzaileen kopurua argitaratu ondotik azken emaitzan izandako igoera handiak, Zibiboxetan aurrez aurre emandako botoen azken uneko zenbaketan du azalpena gehien bat. Hautetsontziak zituzten 7 Zibiboxetan jasotako botoak 1.841 izan ziren guztien ehuneko 17. Jendeak gehien erabili zuen bidea digitala izan zen. Izan ere, webikoitza iruña.eus eta webikoitza sanferminoficial.com erabilita 8.616 euskarrira iritsi ziren ehuneko 81. Atzo uztailaren 6 batekin amestu nuen kartela Txupinazoren aurreko gauean sortutakoa da. Egilaren hitzetan aurreko gauean, kirioak dantzan uztailaren 6 behingoz iristeko gogo menpera ezinean iruindar guztiok egin nahi maite dugun atzerako kontaketan. Horrexegatik egun horretako iratzartzea egun argitzea hautatu du. Plano zinematografikoan eta ikusten duenari zera eskaintzen dio, ikuspegi horretaz gozatzea eta jaien hasiera balkoitik ikusten egotea. Plano orokor bada eta goitik hartutakoa, non udaletxeko fatxada eta jendearen pilaketa ikusten baita ezkerreko eraikinaren balkoi batetik seminario etxetik. Egileak ikuslearen esku uzten du nahi duen bezala ulertzea, kartelean agertzen den irudia ikusten duena ea esnatu, balkoira joan eta amestutakoa ikusten duen iruindarra den ala ea Txupinazoarekin amets egiten ari den norbait den. Horrela gure jaietako une ikurra denarekin elkarri eragin nahian, horregatik iragana zein oraina aipatzen ditu, ospakizuna une horretan gertatzen ari delako. Gainera San Ferminetako bi aldeak irudikatu nahi izan ditu, eguna zein gaua, horretarako tonu beroak zein hotzak erabiliz. Edurne Taintaren hitzetan argia eta itzala islatzen dituzten koloreak ikur bikoitza dira. Kolore hotz eta urdinskek eremuak gaua mundua islatzen du, hainbeste kritika eta aurre iritzi dituena. San Ferminetako muinean dagoen beste ezaugarri bat dela aintzat hartu gabe. Horrela irudiaren alde horretan eguneko konfetiak gaueko izar dizdiratsu bihurtzen dira. Horrela egonkortutako aurre iritzia uzten duen olerki giroa sortuz. Eguzki naturalak argitutako aldea beroa da, horixka, laranja eta arroxa ukitu ez. Kolore mota hauez benetakoak ez direnez, ametsetako eta legiazko mundua islatu nahi izan dut. Horregatik, diseinuan agertzen diren koloreak ez dira errealitatea benetan islatzen dutenak. Protagonista edo ikusle Txupinazoan bizitako amets mundua azaltzen dute. Beste xetasun batzuei dagokionez zera adierazten du. Banderen kolore arroxakarak ikuslearen arreta erakartzen du berehala erdigunera. Bandera neutroak dira ikur eta zigilu politikori gabeak, ikuslearengan bestelako interesak sortuz, gizartea etengabe banatzen gaituenez haratago. Aurrekontu aldaketarako 9,7 milioiko inbertsioko proposamena eginda. Ildo nagusiak auzoetarako plana, etxebizitza, mugikortasuna eta zuzkidura publikoak dira. Iruñako udaleko tokiko gobernu batzarrak onetsi du 2019rako aurrekontu luzatuaren aldaketa proposamena 2019ko superabita aplikaturik. Finantzaz bezain batean jasangarriak diren inbertsioa barne hartuta. 30 bat jarduketa baino gehiago hartzen dituzte barne eta haien gastuak 9.721.641 euro jotzen du. Proposatutako inbertsiorik handiena legegintzaldi honetako 4. auzoetan jarduteko planari dagokiona da, eta 1.605.000 euroko partida du.
Ondoren 1.000.000 euroko partida proposatu da udal etxe bizitzak birgaitzeko. 9.000 euro Txantrean eta Sanduzelaien igaro bide jasangarriak izango dituen 30 hiria helburuari begirako jarduketarako. 750.000 euro ikastetxe publikoetan hobekuntzak eta lanak egiteko eta 1,5 milioi herritarrendako kirolguneak sortu edo egokitzeko. Inbertsio hauek onesteko osoko bilkuraren irizpena beharko da, heldu den maiatzaren 9 aurreikusi den bilkura berezian. 9,7 milioi euro hoietako 8,3 inbertsioak izango lirateke, inbertsioak adira ersian eta 4,4 milioi gastu arruntarako bideratuko lirateke. Hori horrela, inbertsiotako 8,3 milioi hoiek aurrekontu aldaketa gisaia da urtarril eta otsailean onetsitako 9,2 milioi erantziko litzaizkioke. Bi kopuru hoiek aurrekontu luzatuaren hasierako 1 milioi euroari gehituta, 18,5 milioi euroko kopurua lortzen da hirian inbertsioak egiteko 2019 honetan. Joseba Siron Iruñako alkateak, Patricia Perales tokiko ekonomia jasangarriko zinegozio ordezkariak eta Iziar Gomez herritarren segurtasuneko arduradunak aurkeztu dute udaleko gobernu taldearen proposamena finantzaz bezain batean jasangarriak diren 2019ko inbertsiotarako eta gastu arrunt zein bestelakoetarako. Proposamenaren 9,7 milioi hoiek 4 kontzeptutan banaturi daude. Finantzaz bezain batean jasangarria diren inbertsioak 7.334.000 euro. Diru zaintza geldikinak aplikatzearen ondoriozko inbertsioak gastu orokorretarako 519.000 euro. Diru zaintza geldikinak aplikatzearen ondoriozko gastu arruntak 1.383.911 euro eta ordaindu gabeko zorren ordainketa 484.730 euro. 9,7 milioi hoiek 2018ko aurrekontu likidazioaren onespenak eragindakoak dira, izan ere, udaleko diru kutxa bateratuen superabitak finantzaketa gaitasuna sortu du, 14,8 milioi eurokoa. Proposamena Iruñako udalean ordezkaturi dauden udal talde guztiek helarazi zaie eta lehendakaritza batzordean aztertu eta eztabaidatuko da. Izapide horretan zuzenketak egin ahalko dira. Proposamena udaleko osoko bilkurako onetsi beharko du behin betiko, hori aginduzkoa baita geldikinak aplikatzeko aurrekontu aldaketarako. Bilkura erran bezala hilaren 9 aurreikusi da. Inbertsioak negoziatu egin dira eta 4 udal taldek babesten dituzte EH Bildu, Geroa bai, PSN eta Izquierda Ezkerra. Egindako parte hartzean alkatea alde guztiek negozioan egindako alegina eskertu du eta erakutsitako ulermenerako gaitasun horrek bere hitzetan hiriari egiten diola mesede interes alderdikoen gainetik. Bere ustez egungo egoera politikoak erakusten digu beharrezkoa direla malgutasuna eta herritar guztientzat agintze aldera beste indar politikoekin akordioak egiteko gaitasuna eta horixe egin dugu akordio hau lortuta. Finantzaz bezain batean jasangarria diren inbertsioetarako bada betekizun bat. Partida bakoitzan islatutako gastua, 2009 honetan bertan baimendu behar da. Naiz eta lanak 2020an gauzatu daitezken. Finantzaz bezain batean jasangarria diren inbertsioetan auzoetan jarduteko planaren barruko jarduketak daude eta 4 multzotan sailka daitezke. 840.000 euro gorde dira bide publikoetako jarduketarako. Besteak beste honako kopuru hauek aurreikusi dira. 255.000 euro asfaltatze kanpainetarako eta zoladura berritzeko. 200.000 euro etxabakoitzko urdanoz multzoren inguruan esku hartzeko. 100.000 euro arrosadian espaloia berritzeko. 65.000 euro mendilorrin espaloia berritzeko eta beste 100.000 euro azpilagainako ontzaren plazarako. Proposamenean ere beste hauek biltzen dira, 50.000 euro Sanduzelain estalki bat jartzeko Nafarroa etorbidearen eta orain patinodromoa duen parke berriaren inguruan. Beste 50.000 euro jarduketak egiteko Arrotxapeako pilotalekuetan
eta bertatik gertu dagoen Ximenez Derrada kaleko landan. Eta 20.000 euro arrotxapearen eta Buztintxuriren arteko zaldain baterako proiektua idazteko. Kirolgune inbertsioetarako proposamenak 505.000 euro ditu. Antoniutiko skate berria batetik eta bestetik Sandu zelaiko futbol zelaiko soropil artifizialaren aldaketa eta ura softballerako zelai gisa erabiltzeko egokitzapenaren azterketa. 170.000 euro eta 150.000 euro dituzte urrenez urren. Horrez gain, 60.000 euro inbertituko dira Trinitariozko eremuan barne hartzen da komun publikoak gaitzea, 50.000 euro Buztintxuriko aizigune komunitarioan zeinarendako prozesu partizipatiboa martxan jarri baita honezkero. 35.000 euro hiri arteko jarduketa baterako Ermitagainako kiroldegiko horma batean. 20.000 euro korrika egiteko zirkuitu bat ezarri eta seinalaztatzeko Gaztelu Gibelean, 10.000 euro Lezkairu Arrosadiako gazte parke baterako eta beste 10.000 euro parkour eta kalistenia eremu baterako Mendillorrin. Hori horrela, 200.000 euro bideratuko dira hauekin zerikusia duten bestelako inbertsioetarako, aurrendako jolasgune eta parkeak eta estalkiak gune hoietarako eta hiriko beste batzuetarako. Azkenik, 60.000 euro gorde dira Kaldereria kaleko udal eraikineko komunak zaharberritu eta egokitzeko. Aukeratu ongi zure helmuga ekimena, hau da, gidatzerakoan alkoholaren eta drogen kontsumoaren aurkako sentsibilizazio ekimena martxan da. Nola gauzatuko da? Iruñean eta Tuteran edukiontzi bat ipiniko da entzumen esperientzia baten bitartez, hiritarrak edo gizartea kontzientziatzeko. Nafarroko gobernuak bide segurtasuneko Nafarroko estrategiaren bidez Nafarroko Unibertsitate Publikoko Iruñako kampusean aukeratu ongi zure helmuga goiburupean gidatzean alkohola zein drogen kontsumoaren aurka kontzientziatzeko zenbait jarduera hasi ditu eta bereziki gaztei zuzenduta daude. Ekintzak bi fasetan garatuko dira. Lehenengoan edukiontzi bat jarriko da eta istripu errealetan oinarritutako zentzumen esperientzi bizitzera gonbidatuko zaie bertaratzen diren guztiei. Bigarren fase aldiz datorren ekainan hasiko da eta herritarrei egun hauetan historiak entzutean parte hartzaileek bizitako esperientzia eta erreakzioen berri emango zaie, eta desgaitasuna duten personentzako irisgarriak izanen dira. Edukiontzi hori Iruña eta Tuterako zenbait tokitan jarrita egonen da Nafarroko gobernuaren atarian jasotzen den bezala. Presidentzia Funtzio Publikoko Barne eta Justiziako Kontseilari Maria Jose Beamontek Nafarroko Unibertsitate Publikoen jarritako edukiontzia bisitatu du, esperientzia hiritar giza bizitzeko. Kontainerra gaur eta bihar Arrosadiako Nafarroko Unibertsitate Publikoko kampusean egonen da eta arratsaldean arena pabiloira eramanen dute bertan Operación Triunfo saioren biraren kontzertu bat eginen baita. Larunbata eta igandean Iruñako erdialdean Carlos Hirugarrena etorbidean Entzierro monumentuaren ondoan zehazki. Astelena 6an Nafarroko Unibertsitate Publikoko Tuterako kampusera eramanen dute. Astearteko goiza arte eta arratsaldean Erriberako hiriburuko Keiles pasealekuan kokatuko dute. Bide segurtasunerako Europako behatokiaren datuen arabera, Europan errepidean gertatzen diren heriotza guztien 25% inguru alkoholaren kontsumoarekin lotuta daude. Gidariaren odolean alkohol konzentrazioak gora eginala, istripuen intzidentzia tasa ere handitu egiten da. Gidari eroale batek 0,8 gramo litroko alkoholemia tasa duen istripuen intzidentzia tasa edan ez duen gidariarena baino 2,7 aldiz handiagoa da. Alkoholemi tasa 1,5 gramo litroko igotzen denean, istripu probabilitatea alkoholik konsumitu ez duen gidari batena baino 22 aldiz handiagoa dela uste da. Bestetik, Toxikologiako Institutu Nazionalaren azken memorian 2017an aipatzen da trafiko istripuetan eta autopsia egin zitzaien hildako 651 gidaritatik 142ak alkohola, drogak edo psikofarmakoak konsumitu zituzten. Nafarroan kopuru hori 144 handitu zen Nafarroko Auzitegiko Medikuntzaren Institutuaren datuen arabera.
Foruzaingoak 2018an 4.057 drogen probak egin zituzten 2017an baino 159 gehiago. Horren ondorioz, listu testek detektatzen dituzten 5 droga motetako batean positibo emateagatik 1.259 autogidari salatu zituzten. Halaber, 157 listuetan cannabis 153an anfetaminak zein metafetaminak, 125an kokaina eta 103 batean opiazioak aurkitu ziren. Atzo maiatzak 2 eskola jazarpenaren kontrako munduko egunean, hezkuntzak horrelako jokaerekin bukatzeko duen konpromesua mahaigaineratu egin zuen. Sentsibilizazioa eta prebentzioa ezinbestekoak direla ere nabarmendu zuen. Hezkuntza departamentuak munduko eskola jazarpenaren egunean berriz ere nabarmendu nahi izan du bizikidetza zentroek egin beharreko ezinbesteko lanketa dela. Are gehiago ikastetxe denek bizikidetza plana ezarri eta islatu beharra dutela euren zentroko proiektu propioetan. Plangintza horren garapenerako gainera, ebaluazio, kalitate, formazio, berdintasun eta bizikidetzaren aholkularitza dute zentroek. Eta familiek zein ikasleek bestalde, konbibea bildua navarra.es posta elektroniko erabil dezakete. 848-42-47-77 telefono zenbakira dei dezakete. Edota 948-841-511 zenbakira edozein egun eta ordutan mezua utzi. Gainera hezkuntzak eguna probestu du irakasle zein ikaslei 2016tik laguntza programa abian dela gogorazteko. Hain zuzen ere apirilean laguntza jardunaldien baitan banatu zitzaizkien programan parte hartzen duten kidei ziurtagiriak. Programak prebentzio sustatzen du helburu eta besteak beste komunikaziorako gaitasunak, gatazken kudeaketa, gaitasun emozionalak, autoritate demokratikoko estrategiak eta elkar bizitza arauetan enpatia eta errespetuzko baloreak lantzen dira. Prebentzioa baita azken finean fenomeno hori heltzeko modu hoberena. Ziberjazarpena, gizarte blokeoa, homofobia, erasoak, mehatxuak guztiak dira eskola jazarpena eta UNICEFen arabera munduan ikasletariko 3tik batek eskola jazarpen moduren bat pairatzen du. Hezkuntza departamentuak abenduan oraindik ere ikastetxetako ikaslea zein hezkuntzaren webgunean bertan ikusgai dagoen kanpaina plazaratu zuen. Kanpainak askotan isilpean geratzen den mina azalaratzea izan zuen helburu. Horretarako jazarpen egoeren lekuko diren guztiei egoera horiek salatzera animatuz. Hala eskola eremuetan gertatzen diren egoera bortitzei bizkarra ez ematearen garrantzia azpimarratu nahi izan zen. Egoera jasaten dutenei laguntza eskaintzearekin batera. Gaur eskola jazarpenaren aurkako egunean ikusitakoan kuentalo kanpaina nabarmendu nahi izan du hezkuntzak. Zure laguntza garrantzitsua da eskola jazarpenarekin amaitzeko, konta ezazu. Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuaren erreskate taldea hilabete honetan hasiko da lanean. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuaren erreskate taldea bere prestakuntza ibilbidea amaitu eta maiatzan lanean hasiko da. Eguerdian, Lehendakaritzako Funtzio Publikoko Barne eta Justiziako Kontseilari Maria Jose Beamontekin eta suhiltzaileen zerbitzuko zuzendari Javier Baionarekin Kordobilako Parke Nagusian bildu dira. Zaporeak taldeak ekitaldia prestatu du maiatzaren 12rako. Besta giroa eta elkartasuna batu egingo dira. 5.000 pintxo banatuko dira San Francisco plazan errefuxiatuak laguntzeko. Zaporeak Nafarroa taldeak egin koizke elkartasunari jardunaldiaren 2. edizioa aurkeztu du. Maiatzaren 12an ospatuko da Iruñako San Francisco plazan. Goizeko 11etatik aintzinera. Honen helburua momentu honetan Grezian dauden errefuxiatuei eta migratzailei giza laguntza emateko proiekturako dirua biltzea da. Zaporeak koizke ekitaldia jadanik 5 urtez burutu du Intxaurrondon, parte hartze handiz, bai taberna eta enpresen partetik nola parte hartu zuten personen aldetik. Ekintza solidario honen bidez, koizk solidarioa egiten dutenak. Goizeko protagonista nagusiak Nafarroko ostalariek ospakizunerako emango dituzten pintxoak izanen dira. Jardunaldi gastronomiko eta solidario honetara hurbiltzen direnek aukera izanen dute 5.000 pintxo dastatzeko 30 postutan banatuta.
Ekitaldia 11etan hasiko da ekintza xume batekin, bertan etorkizun hobearen bila, gerratik, gosetik eta miseriatik urrun foru komunitatera ailegatu diren errefuxiatu eta migratzailei omenaldi xume bat egingo zaie. Behin hasiera ekitaldia burututa, jendeak pintxoak dastatzen hasi ahal izango da. Festa gastronomikoaz gain kulturak ere bere tokia izanen du gune honetan. Izan ere, ziripot txarangak eta oberena dantza taldeak alaituko dute jardunaldia. Bigarren edizionetan gainera, ene kantakeko talde arrakastatsuaren partaideak bertan egon nahi izan dute, sinatzeko eta argazkiak ateratzeko estandera hurbiltzen diren persona guztiekin. Kandija ere gurekin izanen da jenazko tatuaje ederrak eginez. Goizian zehar, 100 voluntario baina gehiagok parte hartuko dute. Arratsaldetik hasita eta datorren maiatzaren 12 arte, sare sozialetan kanpaina xume bat martxan jarriko da. Jendea ekitaldi hontara etor dadin animatuz. Bideo txikiz osatutako kanpaina honetan, joan den urtean parte hartu zuten personez gain, futboleko Osasuna taldeko neskak eta motxila 21 taldekoak ikusiko dira. Bestalde, Golen zinema aretoetan ekitaldiaren bezpera arte spot bat proiektatuko da. Mikel Urmen eta Iruñako artista bere ekarpen solidario xumea egina izan du eta jardunaldiontako kartelaren diseinatzaile izan da. Bere ilustrazioaren bitartez Katuki Saguiakiren artistako obra bat egin du zalantzarik gabe hausnarketa egitera bultzatzen duena. 2016ko urtarrilan Intxaurrondo elkarte gastronomikoarekin erlazionatutako talde batek irla grekoetan errefuxiatuak pairatzen ziren bizi egoeraz kezkaturik janaria eramatera joatera erabaki zuen, horrela jaio zen Zaporeak. Urte batez baino gehiago aritu zen egunean, 1500 otordu inguru ematen Txiosirlan, ondoren Atenasen eta 6 hilabetez 700 personei jaten eman zien. Egun Lesbos irlako Moriako errefuxiatuen kanpamentutan 1600 afari banatzen ditu bertan bizi diren persona zaurgarri, haurrak eta emakumeak bereziki. Aipatutako kanpamentu honetan 10.000 persona bizi dira, 2.000 personentzat egokituta egon arren. Ondorioz errefuxiatu eta migranteak egoera oso eskaxean daude, osasun arazo, bai fisiko eta psikiko askori aurre eginez. Horrez gain eta maiztasunez, Zaporeakek Grezian zehar dauden hainbat errefuxiatuen kanpamentu eta elkarti janaria bidaltzen jarraitzen du, persona hauen bizimodua ahal den moduan arintzeko asmoz. Zeru lainotsu edo oso lainotsu egongo da, euri txiki egingo du zenbait tokitan ertaina, bereziki egunaren lehen partean. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizi ibiliko da egunean zehar, temperaturan aldaketarik ez edo pixka bat jaitsiko da. Larunbatean zeruan lainotsu egongo da, euri txiki egin dezake egun amaieran. Ipar osagaiko haize ahul bizi ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Edurne Tainta Baldaren atzo amestu nuen uztailaren 6 egunarekin kartelak iragarriko ditu 2019ko San Ferminak. Inoiz izan den parte hartzea handiarekin izan da kartel bozkatuena. Aurrekontu aldaketarako proposamen bat aurkeztu da, bedezikako 7 milioiko inbertsiokoa. Aukeratu ongi zure helmuga gidatzean alkoholaren eta drogen konsumoren aurkako sensibilizazio ekimena da. Iruñan eta Tuteran jarriko den edukiontzi batean zentzumen esperientzi baten bidez kontzientziatzea saiatuko da. Hezkuntzak bat egin du eskola jazarpenaren kontrako munduko egunarekin. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuaren erreskate taldean maiatzean lanean hasiko da. Zaporeak ekimenak 5.000 pintxo aterako ditu kalera Greziako errefuxiatuentzat dirua eskuratzeko.